Bueno, nire behintzat nahiko lasai eta patxadaz nabil hartu dana, bai albistea bera, izendapena bera, eta hori irrikabe bai eta gogoa sartzeko zurrunbiloan eta gauza berriak deskubritzeko gogo ikaragarriz bai. Bueno, nahiko modu natural baten atea zan, geunden pertsona batzukola gure buruak edo aurkeztu genuenak, nahi izan eskero konpartxak erabaki ahal izateko, hori geure buruak aurkeztu gendu zan pertsona batzuk atera ginen, baina bueno, gero gure artean hitz egiten eta besta egon inongo boskaketarik ez ezer, nahiko modu natural baten joan da antzematen edo ni izango nintzela, eta orduan horrela, hori izendapena bera, bazi joan ikusten, aukera zegoela ni izateko, eta nahiko modu natural eta patxadatxu baten, egia esan. Jende gehiena soriendu egin nau, animoak eman dizkit, nire amaren aldetik bebai esan beharra dago, amaren erantzuna izan txala, tipo, bueno, animo. Eta ez, baina hori, jentea danetarik, ez, bebai jentea esan didala en plan de, zema arroia bebai, ez, eta egia da konpartxakide izan da, ohituta gaudela beste ritmo baten bizitzen jaiak, baina, bueno, espektro horretan zehar danetariko erantzunak, hori, sorionak, animoak, ausartan hasen bebai esan didate, egia esan, ez dauka ezer berezirik egiteko asmorik prestaketa prozesuan zehar, baina badakit azkenean nire konpartxakide danek laguntzen nabela, badaudela horbe edozein zalantza beldur edo lango agobioetan laguntzeko prest, hori, animoak ematen dizkiate eta, bueno, ideiak bebai nora joan, nora ez, eta horretan bebai jai batzordea badaukat hor laguntzen, eta hori, nik saiatuko naiz nire beste agenda ez ofizial hori alik eta muturrera eramaten, egoten konpartzen artean alik eta denbora guztienean, baina bueno, aberlas esaten dana bebai, ez? Nik utziko dut denborak, giroak eta eraman nazala eraman behar nagoen tokitara, eta ondo pasatzeko asmoarekin behintzat. Bueno, ni pentseta duen daiko ondo konponduko garela. Berak badaki komentatu egin dio eta bezagobiatzeko, momenturen baten gabaz edo espa nau lagundu nahi, problemarik ez dagoela, beste bikoteren bat edo bilatuko dudala problemari gabe. Baina, bueno, bera antzerki gilea da, eta ni ere ibili izan da antzerki gintzan, orduan nik uste ez dugula bat ere problemarik izango, berak nahi duen einean behintzat paperean sartuko garela, eta hori eta zurrunbiloan murgiltzeko. Gustora badakit konpartzen artean ibiliko nazenean, hori horretan etxean bezala gongo nazela, orduan baldin bada altzaporruko kukainan parte hartzea horretako beti prest, bebai, nola ez, gure konpartxan programazio lantaldean egonda, bebai, gerturatu urte oso antzear prestatzen ibili izan garen behintzat zeo zertara, eta bueno, eta agian, ez dakit, ez horren gustora edo, bueno, ez dakit, niri bai hola ematen diala pizkatxo bat, hori, indautxu partea, ez dut ezagutzen Bilboko jaietan, ez dakit zegiro, baina, bueno, joango naz hori ezagutzeko gogoz bebai, baina zagertzen den. Ez gustora, ondino, hori, bestut jarri nahi izan nola gauza konkretuetan pentsatzen, baina bestut pentsaten egongo denik ezer exactamente hola oso deseroso edo sentiedaziko nauen zeo zer egongo danik bestut pentsatan. Ze pasako da jaiak hasiko direla, Patxuk bere pregoia irakurriko duela, eta jente dana egongo dala hor txilioka eta jaiak azteko gogoz, eta niri txupina piztu artezti dela jaiak hasiko. Hori pasako dena, nik espero dana ikustea bebai da hor nire konpartxakide danak, Bilboko konpartxetako bestekide danak, bebai gero eta nabariago diren herri mugimenduen presentzia bebai horri ikustea, eta hor atzeko partean geratzen direla beste bilbotar danak bebai ikaragarri gogoz daudenak jaiak hasteko, horrek danak gero hori, hortxe bertan ikustea gero jazteko poteoan eta buelta ematen.